Bueno, ba, este moduluan teknologia lantzen egon garenez, maki-maki programa erabilita, programazio sekuentzia batzukin ditugu, eta hortikan ba, umentzako jolasak sortu ditugu. Zerotik hasi gara pentsatzen apurtxo bat zer dira zeintzuk dira umen interesak eta holan, eta bueno, ba, gure kasuan adibidez programatu dugu umeentzako ez dakit, mesa de mezclas moduko bat, eta ba, bueno, bertan hainbat botoi ezberdinak agertzen ziren, eta botoi ezberdinak jokoz gero ba, hainbat abesti eta soinu ezberdinak ateratzen ziren. Datorkizuneko irakaslea izango naizela kontuan hartuta, ba, bueno, niri asko gustatuko litzaidake oin garatutako jokua gure ikasleekin erabiltzea, batez ere ba, musikarloa lantzeko, erritmoa, hainbat gauza landu dezakegulako sortutako proiektuarekin. Nik uste dut oinarrizkoa dela programazioa eta horako gauza jakitzia, ez, azkenien gaur egun zeuze garatzen da biena da, eta ba, urte batzuk aurrera pasetan dien nien, ba, helduko dela puntu bat, hori ba, jakitxe ezin besteko izango dela, ez? Eta honekin, ba, gauza asko lantzen die, hori ba, programazioa, eta bueno, honez gambe bai, ba, plastika, bordi, balbalak initzia, formak, teknologiak eta lotutako gauzak, eta hori, azken nien, ba, azken irakasteko orduen, ba, bia izateko puntu hortan, ez? Ba, gu berezik indo, satorran jolasa, dala hori ba, joko iku horretan dela satura eta zu joan bitezula. Ba, horretarako erabili dugu hiru albalzati eta holan, ba, kartu izati bat. Eta orduen, ba, programa hau dugu eskratxien komando batzuk, eta horretan die ba, lan zoriz satorrak. Eta zu ikutzerakoen igual erdiko albala, ba, erdiko satorrai ba, holan, maiuki batekin pun jo itxentze. Eta ba, hori lan joku bat, azken nien, ba, ondo pasetako indo.